Aldi hartan, egunak 24 ordu zituela ikasi zenuen. Orduak 60 minutu, minutuak 60 segundu. Herrian zenuten Salamankako maisuak etzizuen besterik esaten behintzat. Baina egun haietan ere amak esan zizun. Nahi alduk birila bataren historia kontatzea. Eta txoriaren beste munduko kanta liluragarriaren eraginaz, eternidadea ezagutu zuen monjearen historia kontatu zizun. Beraz, segundo hartan, 300 urte joan zitzaizkion abatari. Abenduko azterketak iritsi ziren. Un día tiene 24 horas, una hora 60 minutos, un minuto 60 segundos, y un segundo 300 años, erantzun zenion, maisuak egindako galderari. Hitz bakar batez eta tinta gorriz zuzenduko zizun honek. Suspenso, baina alferri zebilen maisua. Izan ere, hain ederra iruditu zitzaizun ipuinura, ezen ezinezko segunduaren atzetik baitzabiltza arez geroztik. Ezinezko segunduaren atzetik.